foto ipini hor, basta, horako enpresaten gea unexetak gain, apuntatzeko izenak, eta bueno, esan deten bezala, laser bidezko ebaketa azalduko dizuegu. Azteko laser bidezko ebaketa da laser indartsu bat, erabiltzen dana hori, gauzak zulatzeko, markatzeko, markatu hori hasi izan, da teknologia berrixa salen laserra zaban oaingua da. Normalian mozteian gauzak eguna, papela, plastikua, edura, eta holako gauzak. Nahiko nuen azaldu zela funtzionatzen laserra, hau ez da la makina laserra duen hola ez bada, dator laserra eta espiluen bidez aiatzen da laserra oietu horta. Eguztezun bezala, azalpen errez bada eta hola esan duzan. Laser bidezko abantailak. Zehaztasun handiaka hori laserra dakizun bezala 0,1 milimetroko tolerantzia daka oso txikisa, orduan prezizio zitxo gauzak oso importantia hori. Material handiztasuna, esan deten bezala metalak, papela, egunak hori oso ondo mozteon edo grabatzeu, eta ebaketan abiadura. Laserrak ekarri da abantaila teknologiko handisa, da abiadura eta konponbideak azkar etxedura, azkar mozteu bat dintzeu, eta abiadura azkar etxedura. Aplikazioak, hau normalian etxetan ez da goten, igual ego da baten barakanen ez dut uste, hau normalian industrietan duten da automobilintzan, hegazkintzan, medikuntzan, elektronikan, eta publizitate eta errotulazioa. Adibide espezifikoak autoenpresak, hegazkinen osagai harinak, implante mediko personalizatuak eta zirkuito imprimetuak eta errotuloak. Dudek ez da zue? Laser bidezko materialak, altzailua, da indartsua eta iraunkorra. Aluminioa harina, ebaketa azkarra etxeu. Plastikoa, material malgua eta ebaki eta fina eta garbia etxeu. Eta beira eta eguna kontuz handiz enbiardiak, kaldegarriak dira eta eskutsua da. Laburpena eta ondorioa garrantzia